Bueno, gaurkoan berba bajuin bio izan beha Atxabaltan, 3. antolatu da Artzain txakur lehiaketa eta oin bertan txakurrak lanian dabitz eta ez molestetako. Jarraian ikusiko zue lehiaketak emandakua. Bueno, gaurkoan Atxabaltan, elkartetik zatozienez, behin baino gehixotan ikusten dozue alakoak, zelan ikuste dituzu gaur? Bueno, oso ondo. Hori guilegi, ondo idea. Suerte pixkat eginta, bueno, deana ez da berreinatetzen, minio, bai, bastante ondo. Eta azuk badaukotzu favoritoren bat, edo ondiokan behintzatez? Hemen ez da favoritik izaten. Ez. Eta esango zeuke Eurixa kaltetu itxen dauela igual txakurran konzentrazioa edo? Ez. Zagora Eurixa egine, igual beruk minio hobeto ebiltzen da. Ez lehenengo aldia eta ikusteko zelako esperientzia den horregatik etorri gara. Eta zelan ikusi dozu oin arte, zelako txapelketa dabil izeten? Bueno, baztego asko lortzen, baina ikustea txakur batzuk ondo obeditzen dutela eta bestia rebelde txegoa diela, baina bueno, kuriosoa, polita. Zuk txakurrik badaukatzu? Ez, katua. Eta katuak alako zeo zeitzeko moruan edo ez? Bitxor, Bengoetxea, gaur epaimai lanetan zelan ikusi dituzu txakurrak edo partaidiak? Aurtengo aurreko proba izateko txakurrek ondo prestatutako zioaz. Ondo, da esango nuke ondo baino hobeto, oso ondo. Gero eta txakurreko behago dauz, gure elkartean mintzat, ja kanpotik ekarrita daude batzuk eta maila ondiko txakurrek daude. Eta sorpresaren bat, egon da holan irabaztia espero zauen bat edo... Gaur hemen irabazioa da txapelindun bat, aspaldikoa begual darama, ez dakit, daruaz igual 40 urte txakurrekin. Eta oin azkeneko 2 urte, 3 urte egon da niko frogotxo, baina oin beste txakur berri bat atara du eta talentu handiko txakurre. Orduan gaur txakurrak talentu dunak, eta Jabiak zelan ikusi dituzu? Jabiak igual gaur torpetsua goze, aurreko proba danalez, ez dakit, pentsatzen dut, hau azkenean da kirol bat egitea bezala, gero eta gehiu ibile txakurrekaz, entrenamentu gehiago dokazu, eta hobeto ibiltzen da, temporadan bukaeran adibidez ibiltzen da, norbera ibiltzen da hobeto hasieran baino. Komentaduzkue ardixak gaur pixka gogorrak ziela, zelan ikusi dituzu? Bai, neko gogorrak izan dira, ze gero asko nabaitzen da ardiak moztu berrik egotea edo hilea holan luzeakin. Honik egon bazien dira, aste honetan hilea moztuta, asko bizko borrako ibiltzen dira.
Bai. Eta gero eguraldia belarra be oso altu egon da, baina bueno, orokorrean politu egon da. Baina ardike honak izan dira txakurra gogorrantzako. Txakur biguna hemen gaur ez luke ezun ez egingo. Gaurkoan matxinbentara Sarixa, zelan ikusi duzuguna? Bueno, gaur ondo gauda. Lana ondo egin dut, bueno, ondo, guztua. Oain 2 urte, bigarren gehan nintzen, lehenbiziko konkursu duzun, bigarren gehan nintzen puntu batea, penatxo gehin nintzen orduan, baina, bueno, hola izitea, eta gaur behintzat, buelta mendizu eta ondo. Eta zelako entrenamendua egoten da, sakona edo zelan aritza zari? Bueno, honek 6 urte dauzko eta behin fuskat ikasi ezkeo, ez zionik lata gehi ematen. Egunero xamar pixkat bueltatxo bat eman da, sin maz. Ondo portau da gaurkoan. Bai, ondo, gaur ondo portau da. Eguraldixak uste duzu eragiten dauela txakurran kontzentrazioan edo? Bueno, beti txakur batetik beste aldi gehotea, batzuk tximista egin da gaur nahiko gauza gaina, pare-parien, ebileare bai. Orduan, entzun ez berbezela egiten, aizia, egaldilek beti zaiteu. Honek trumoi eta zeagin ez da handi behintzat ez da zaiten, ikeratzen da ondo, baina ikusi izan ditu nik tximista egin da trumoe zahati egin, eta martxa egin dagok. Eta sari bereziren bat berak bai jasoko dau? Bueno, guk ez dago oituraik beti bezala penso pixkeat, itxeko zea, bueno, zerbait iguala jago zako. Orduan pozik zoiez gaurkoan etxera ez? Bai, guztua. Hola, ez da beti ez da tokatzen. Naiz txagorrona eugi, suerti ere berrizateu, eta gaur nahi tokauzot, eta ondo. Bueno, Xabi, Antzolara premisua, bigarrena, zelan ikusi duzu gaurko txapelketa? Bueno, ondo, girua txarra egin dau, pero bueno, nahiko ondo. Txakurra lehenengo txapelketa izateko nahiko politxe bidea, eta nahiko pozik. Txakurrana lelena eta zuria, lelena bebai edo lehenautik egondakua zari? Ez, lehenautik ibilenaz txapelketan, ja 2 urte noia txapelketan, eta txakurra bai, Pero aurtengo lehenengo txapelketa izan da. Osa que bueno, negu osua pixka aldasa ibiliga eta ointxe ja azten, berriro. Eta entrenamenduak zelan ibili die txapelketen aurretik edo ez tozu entrenetan asko txakurra? Azkenian itxen dugu gehiago etxian lana. Azkenian ardixekin eta hola, pues, barrura ikuia sartzen, ukuitek ateatzen, eta orduan pues, hori itxeu lana. Baina entrenau azkenengo momentu itxeu pixka hori, banderina pixkat, eta lako gauzak. Baina entrenau bola konkurtzutalako gutxitzen dugu, esan da. Zu posikibilizare gaurko probatan, erresak ikusi dituzu? Bai, posik egatu naz, azkenian bigarren postua posik. Azkenian peio bai urte pila doia olako txapelketak itzen, eta esperientzia asko daka. Eta ni ondo, posik egatu naz, nire lanakin, eta jazta. Pena bat hori, girua azkenian jentia animatzeko etortzia da, eta hori, azkenian. Eta proba zaila ikusi duzu, erresa? Ez, proba azkenian beti izaten da, proba berdinak izaten dira beti, normalian. Igual noiz emea itzen da zehose, baina bestela ardixen kontua da. Gaur ardixak gogorrak izan dira, mugitzeko kosta ditzen gau pixkat. Azkenian belarra gai luzia zegoen eta pixkat txakurrek lan gehien beko zuen, bero. Eta eguraldixan aldetik zelan ikusi zu, azkenian pena bat jentia ez etortia, baina txakurra inmolesto bitzen dut trumoiek, ez, konzentrazioa galtzen daue? Beti txota zehose, txakurri bati bestia baino gehiago, baina ondo. Osea, nahi gutxinez ez da asko afekta, osake posik. Eta honek eukiko dau premisua gaur bai edo premisua zuen dako da? Gaur pentsu berez imango zat, pero bueno. Ikusi da, nik txakurra ondo ikusi do lanian, ikestikona asko mejorau da, txakurra gogortu ja, baina gaur hemen faktore askok lagundu bidau eta ikusi da ardixak ez dabiela kolaborau, bueno, baloxe tokau da eta baloxen, baina bintzat txakurrak inpozik, ikusi dutelako mejorizia azkenien konkursotarako eta txakurra gogortu ja, eta bueno,
horrek lagundu laik hemendik aurrerako txapelketetarako, eta bai, jazta. No sé. Zu urduri aurkitu zare hemen Atxabaltan aurretik edo zelan ikusi duzu? Bai, normali baino urduri xau, bai. Baina, bueno, hori azkenien normala betzeta dela, baina. Urduri beti gustatzen az, Gero txakurra ikusten dutenean lanian ondo fin da bilela, asko lazaitzen duz berak. Baina, txakurra ikusten da, nik bintzat mejorixe ikusten dut, eta azkenien txapelketa baten ez da ikusten txakurra dakixen dana. Hemen txakurrak egun txarra eukilaike, ardi xafi bai gaur ikusi da moruan, da azkenien faktore asko daz. Eta nik egunerokotasunen ikusten dutena txakurrakin posik, eta txakurra hau nietako espeziala. Gaurkoan igual dixa lagun ez da izan, baina zuk Euskal Herrixan edo Gipuzkoan ikusten dozu txapelketen afizinua, etorten da jentia ikustera? Bai, baino esaten duzunean taberna baten nik harri txakurren txapaketan ibiltzen nahi, eta ze polita, baina gero jentia ez da torrain beste. Da, egia esan dako honekin, iten duguna da diru egaldu. Igual pentsatzen du jenteak diru bazten dugula, diru galdu. Diru galduz, ez dugu kontatzen gure orduak, kilometroak eta 1000 gauza, ez? Eta hori, oinak zigara pitibet, iparraldeko jentekin, konkurso egiten, eurek etortzen dira komitatuta, eta gu juten gara komitatuta ere bai. Eta, atea batzuk zabaltzen dugu, Espainia mailan edo apur onditxo hain gure ibilbidea. Lur txapurrarekin! Txalo beroa! Javier Gaztañaga, Santi txapurrarekin, Javier Gaztañaga, txakurrarekin, txalo beroa! Asier da Costa, 0 txakurrarekin, txalo beroa! Juan Ramón Azkarkorta, 1 txakurrarekin, txalo beroa!